jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Jesus txalupan sartu zen, eta ikasleek jarraitu zioten. Eta horrenon sortzen den ekaitza handi bat itsasoan, ur palastek txalupa estaltzeraino. Bera berriz lo zegoen. Ikasleek berarengana jo zuten eta esnarazi esanez, salba gaitzazu jauna galdua gera. Jesusek orduan, zeren beldur zeraten siniste gutxikook, eta jaikita haizeari eta itsasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen. Eta gizon haiek harriturik honela zioten, nordegu hau haizeak eta itsasoak ere obeditzen baidiote. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien, Jainkoaren erreinua lurrean hazi ereiten duen gizonaren antzekoa da. Gizona lo dago gabez eta jaikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa, eta gizonak ez dakin nola. Bere berez ematen du lurrak uzta, lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea pres dagoenean, igitaia erasten zaio, helduak bairaude gariak, jaunak esana. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Orduan Jesusek parabola hau esan ziren. Zuetako batek, euna izan eta bat galtzen badu, ez alda 89 larrean utzita, galdutakoaren bila joaten aurkitu arte. Eta aurkitzen denean, lepoan hartzen dipozik eta etxera iristean, lagunei eta auzokoei deituta esaten dien. Poztu zaitezten erekin, hartuko dut alguien duzela galduan. Parakinesan poz handiagoa izangoa zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez zuten 89 zintzoetatik baino. Jauna esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Jesusek esan zien, ni naiz egiazko mahatxondoa, eta nire aita da mahastiaria. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak kimatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan eta ni zuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatxondoan ez badago, ez da zuek ere nigan ez bazaudete. Jaunak esana. Egin dezagun otoi. Ondasun iturria zeran Jainko jauna. Apalki eskatzen dizugu gure lurrak eta lanak emankorrak izan daitezela, eta zure doaiez poztuta zure gorespena beti abez dezagula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Corriente, hace corriente.
misterio santua behar bezala ospatu behar izateko. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna, erroki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jagoikoari, eta rakea gurean haren modoko ezakiei. Haien eta eder zaitu belako, gorrazu, bere ikatarazu, gore soen zuri, hausre zatur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zereko errege, jangoeko aintzak guztiakuna, jauna, semerakak Jesucristo, jainko jauna, jainkoaren bigoz, aitaren seme, zuk entzen dezukutu gabekatua, erroki jauna, zuk entzen dezukutu gabekatua, entzun goretia, aitaren eskudia da jarriz ordezu, erroki jauna, zuakaren santua, zuakaren jauna, zuakaren goikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren akutan, amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zu zera gure hartzaiona. Zaindu gaitzazu, zure hartaldean beti egon gaitezen. Eta mundu hontako ibilaldia bukatu ondoren, zeruan ere zurekin egoteko aukera izan dezagun, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Apostoloen eginetatik. Egun haietan Paulo eta Bernabe, Pergen zehar, Pisidian, Antiokiara iritsi ziren. Larun batez sinagogan sartu ziren eta han eseri. Gurutar eta jagoikoa gurtzen zuten proselito asko jarraitu ziren. Eta Paulo eta Bernabek haiekin hitz eginez berotu egiten zituzten. Jangoikoaren graziari gehiago jarraitzen zaioten. Hurrengo larun batean, ia herri osoa bildu zen jangoikoaren hitza entzuteko. Jendetza hura ikusita, judutarrak bekaitzez bete ziren eta irainkar erantzuten zioten Paulok esaten zuenari. Orduan Paulo eta Bernabe kementxo mintzatu ziren. Beharrezkoa genuen, lehenengo zuei otsegitea jangoikoaren hitza, baina hitz hau ezetxi eta zeurok betiko bizitzaraino gai etzelatela erabikitzen duzuen ezkero, atzerrietara goaz. Hau agindu haitigu jaunak, atzerrien argitza jartzen zaitut, loraren bazterraino ere salbamen izan zaitezen. Gentilak oztu egin ziren hau entzutean, eta jaunaren hitza goresten zuten, eta betiko bizirako zirenek sinistu zuten. Jaunaren hitza zabaltzen ari zen herrialde hartan guztian, baina judutarrek berotu zituzten autizkien emakume jainkozale batzuk eta herriko jauntxoak, eta Paulo eta Bernaberen kontra eraso handia sortu zuten. Eta beren mugetatik bota zituzten. Hauek, beren oinetako hautsa, haien aurka astiguta Ikoniora joan ziren. Ikasleak berriz pozez eta Espiritu Santua zeterik gelditu ziren. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jaunaren herriera. Lurtar guztiak egin erintzi jaunari zerbitzu orai edio zuen. Jaunaren opera baita jauna, haren maitasuna beti dainoa. Apokalipsis liburutik. Nik joanek talde handi bat ikusi nuen, inor zenbatu ezinadakoa. Enda eta lehiu herri eta hizkuntza guztietakoa. Aurkiaren eta pildotxaren aurrean zutik, zuriz jantziak eta palma adarren eskuetan, eta zaharetako batek honen esan ziren. Hauek nekati handitik datozenak dira,
bildotxaren odoletan garbitu dituzte eta zuritu beren jantziak. Horregatik daude jainkoikoaren aulki aurrean, eta gaur egun gor egiten diote bere jauretxean, eta aulkia esegirik dagoena haien artean biziko da. Ez dute izango gehiago ez goserik, ez egarenik. Ez ditu joko, ez guztiak, ez sargoriak. Aulki aurrean dagoen bildotxa izango dute hartzai, eta berak eramango ditu hor bizien iturbietara. Eta jainkoikoak xukatuko ditu haien begietako blankoak. Jaunak esana. Aldi hartan, Jesusek onela esan zuen, nire ardiek aditzen dute nire mintzoa, nik ezagutzen ditut eta haiek ondotik datozki, eta betiko bizia ematen diet. Ez dira betirako galduko, eta ez dizkit inor eskotik kenduko. Haiek eman dizkida nahita, beste denak baino handiagoa da. Eta inork ere ezin ditzake kendu nire aitaren eskuetatik. Aita eta biok bat dira. Jaunak esana. Paskoa diko laugarren igandean, hain zuzen ere, hartzai onaren igandea ospatzen duen izan. Eta gaurkoan hori ospatzen ari dira alde batetik. Bestetik ere, hemen gure ermituetan, tradizioari eutsiz eta lehengoek erakutsitakoari jarraituz, Samigeren agerpena hartzen dugu kontutan. Usteotetan aipatzen dugu bezala, Italiako hegoaldean gertatutako aparizio bat da kontutan edukitzen duguna. Han, badago beste sartutegi bat, haralako Samigeren bizki egoarazko esatea da, baina segidea antzekoa, hango mendi baten, Kargano mendian, badago ni agertu izan naiz, area, Italiako mapa, itxura bera esan genizake, boda baten burutua, bere takonakin eta duzu. Eta takon horretan, arkituko nintzateke antxeago, takon horren goiko batean, baina Italiako egoaldean, hor dago Kargano mendiko Samigeren santutegia. Eta han ospatzen dute, gaur durean ospatzen ari geran aparizio hau agerpen hura. Hain zuzen ere, Samigerek beti eduki izan dago eliza unibertsalean halako toki oso ezia. Apokalipsi liburuan agertzen da, berak Luziferren kontra burututako bataila hura. Hain zuzen ere, berak jainor jakoikua bezala, esanez, azpira zituzten beste gailu erori guztiari. Hori da, agertzen zaiguna beti apokalipsian. Eta horregatik genizak, Samigeri halako babesteko, zaintzeko, gordetzeko, halako bere esan genezake ezaugarri berezi hori aitortu
askotan, toki askotan, familiari eskatu izan zaio. Gaitz guztietatik, gorputz eta hainako gaitz guztietatik libratzen. Beti, familiari interesatzen diogunean da, angoikoari bere bitartez. Eta lehen alabidu gure Aralarko santutegi handi eta modern honetan, elkartu daukagun honetan, eta bere itzalean, esatiren negozioa, beti oso eratu dago gorean. Eta eskatzen diogu gordetzeko, Euskal Herria gordetzeko kantatzen diogu beti, bihotz-bihotzetik, Mikel gurean, gore Euskal Herria, gaitz guztietatik gordetzeko eskatzen diogu. Eta hartzaionaren igande honetan, batez ere, kontutan hartzen dugu, Jesusek kontatutako parabola ederra. Nik esango dugu, gure ingurunean esan gurak soagoa dela, edo berezeki esan gurak soa. Soagoa baina, alako metropoli handi batera, Nurembergera, edo Honkorera, edo bezer. Han, uner dezakete, baina ez da gauzakera gurean ardi eta ikusten ditugu bildin eta ohartzen dira zer-olako parabola ederra eta maitasunez betetakoa kontatu izan ziren Jesusek. Batez ere gurean dezagun, alde batetik bera dela gure hartzaileak, eta gu bere ardiak, eta gure hartzaileak ezagutzen gaituela, eta maite gaituela, gutako bakoitzak, gako erantzioan entzun dugu bezala ez, kolektibo gisa bakarra. Maitenak maite zaitez, gutako bakoitzak bereizten gaitu, izenez eta maite gaitu, eta gutaz arduratzen da. Eta gu bere ahotsa entzun behar dugu, eta bere ahotsa segitzen saiatu behar daukagu. Jakinik, bere ondoan egotea, berak saialatzen dizkigun bideetatik ibiltzea, berak eramaten eskaintzen dizkigun bazkak horiek direla noberenak. Eta hoxe da garbi eduki behar duguna. Baina, bestaldetik, galdu gaitezke, edo urrundu, eta gure erruz baldin bada ere, Jesusen modu garbi eduki dezakula berak ez dituela eskutik utziko, eta etorriko dela gureatzen. Beti egongo dela dirrikitan, bero itzur daitezen, eta berarekin bere hartaldean egongo daitezen. Eta aste honetan eta nahi bukatuko dut, gure hartalde honetan, badugu hartzain berri bat, Jesusen ordezkari berri bat, Leon Amalagoarena aita santua. Halako mediatikoki oso potente izan da, guztari geratu da, esan zuten badakizuna normen, horremos karrena da, Ipar-Amerika da, Peru Bikoeanean bizitutakoa, han misionari bezala, eta azkeneko urtetan ere, hamar bat urtean zitean txikia joan, apazkanko bezala, ni Perol gotu nahizen garaien, era antzegoan, eta pertsonak ez gara tokatu, baina erreferentzia asko izan ditu bereak. Jende asko topatu disi, pregos me dicho esto, voy a estar con pregos, pero askotan topatu izan zen, horako konversazioa eta bizitzen beratik nik bere traiektoria eta nahiko izan zen. Niretzako importanteena, beti aita sortua dela, arroka, arkaitza, Jesusek, hori esan zen, zuzera, arroka, zuzera, arkaitza, eta arkaitzoren gainean eraikiko dut bere eliza. Eta hori ikusi behar dugu Kristago gaita santua. Jesusek promesa hori egin izan dio pertsona bezala. Eta orain Leon Amalagoarena da gure arkaitza. Jesusek ala nahi izan duelako. Eta bere ahotsa entzutea da hartzai onaren ahotsa entzutea. Eta berak seinalatzen digun bidetik ibiltzea da hartzaienak seinalatzen digun bidetik ibiltzea. Horietan ikusi behar dugu. Eta gero baita ere, halako ikustegi positibo batekin, batez ere pertsonak dena ditugu, gure bertukeak eta gure efektuak dena ditugu. Eta Jesusen dugu batez ere Kristago ez bakarrik, batez ere saia gaitezela halako begirada baikorra, begirada optimista dukitzen, eta batez ere pertsonen bertupeei erreparatzea. Gaitezke, hori goita santu honek halako esperientzia handia dutela, bai misioetan, oso polite da, pentsatzea bere elizbarrutiak, Txiklaioko elizbarrutiak, gero Ipar-Aldean dago, oso leku portela da. Gugututako leku guztiak kotxe, karreteratik, area herri askotak gainetzeke karren gari ere izau, gure txalupa batek, zaldi gainean, edo oinez, eta
Pontzio Pilatoren menpean nekadua gurutzean itzatua, hila eta obiratua izan zena, infernotara jaitsi, eta hirugarren egonean hilen artetik piztu zena. Aitaren eskuinaldean jarri dagoena, eta handik hilak eta biziak etoitzera etorriko dena. Santu katolikoa, santu elkartasuna, bekatu bakarrena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditza horrein gure eskatu. Eskatu behar du, bereziki gure eta satorrien onde, jainkoak bere argia, bere indarra, bere grazia eman dezizkion, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure horrekoak ere, gure herriko ditako guztiak, zuntaminen ditako guztiak gogoan hartuko ditugu, jaunak bere baitan hartu, handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zure esku zabaletik hartu ditugun opari guzti hauek, eta hartzaionaren egunean gure hartzaiaren gana gerturatu daitez gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzat, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santu jangoiko alguzio beti hori Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, bera bidez egin dituzu diren guztiak, bera bian diguzu salbatzaile eta erosle Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta birjaima. Berak zure nahi betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztu nagusi agertu diztuera. Horregatik, aingeruko santu guztiekin, guk ere zure ospeta hitza gorestu ditugu bihotz batez kantari. Amen.
guztiaren ikurri. Sartu egizkizu bada, horietako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuntz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, sartu zutenean eta bere gogoz buruz iraziko ala, ogiatu eta eskerrak emanez, zaten zuen eta bere ikasle eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok otatik, hau bere gorpuntza data zuentzat emango dena. Apolongo berdin karizta, bere ikasle eskerrak emanez, bere ikasle eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok otatik, hau nire uguraren karizta data, itun berri eta betiko baren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztueta gogoratuz, bizia mogia eta salabaren kaliza eskaintzen dizkizugu zori eskerrak emanez. Udalean zure zerbintzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren konfortzola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan zaskauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizar. Eramazu maitasun zora, Leon gore eta santuarekin. Lorentzio gore hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan zanjauna, izteko itxaropenean badiren gure sebideak eta hitako guztiak. Aritzazu zure horregiaren alditan, bereziki aduzko hitakoak. Errokizakizkigu arren guk guztiok betiko bizitzen itxidezagun jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere esanarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alduztun hori Espiritu Santuarekin batean oso eta izan guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak agindu eta erakutsi jarraituz ditu gabe esan dezagun gure eta zeruetan zerana santu izanegi zure izena etorregi zure errainua egitegi zure eta zerua bezala gurean ere eman zure horren montako ogia barkatu gure zorra guk ere gure zorreak barkatzen dion ezero eta ez gotentatik eman atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai duzu pakea gure ekonotan zure errokiari esker pekaturik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaila dela. Jesu Kristo gure jauna zure senada apostoluei pakea guzten dizuet nire pakea ematen begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoaren bezala emai duzuen elizaren pakea eman bataso errege emizi bezala gizaldi eta gizaldietan jauna pakea beti zurekin zure pakea jangoikoaren dindotxan zurritzen zununduko gehiagoa ermari jauna jangoikoaren dindotxan zurritzen Hona hemen jangoikoaren dindotxan Hona munduko bekatuak entzen duena, zorion txuak jaunaren duena.
Zure mailan zutaz kanalituta jauna eskatzen dizugu gure hartzaile zelan horren ahotsa beti entzun eta zure atzetik joan gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Arki utxik dugu tradizio hori, eta guandi beharrakin, predikazioan eta produktura dugu bezala Santa Luziaren bertsoa batatuko dugu. Jauna zuekin, eta zaitzatela jainko guztiadunak, Aitak eta Semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren familian. Eskerra, proiektuari. Bazen.